Nizartu nintzanan kolegioan, zenbat urte ukiko nebazan, 5-6 urte, da gero gerra arte han egon nintzen. Gerra arte. Da interesgarria da, aldi hartako zuzendaria, nahi eta iparraldeko bat zala. Jean-Baptiste d'Aran, Jean-Baptiste d'Aran, zanango zuzendaria. Euskalduna zala, bera. Jean-Baptiste d'Aran, nahiko zabalduta dago abizen hori uste dodan, lehez iparraldeko euskaldunen artean. Eta kolegioan zer egiten zenuen, erderaz? Erderaz, bai. Erderaz, guztiz, bakarrik azkenengo urtean, gerra aurretik, azkenengo urtean, 1925ean, hasi ziren euskerazko klaseak ematen. Baina, bakarrik nahi eberak joan itik ezan euskerazko klaseak hartzen. Baina, bestela, ikaskide guztiek erderaz ematen ere zan.